gipuzkoan zein da etorkizunari begira dauzkagun elementu edo bide importantenak, erronka garrantzitsuenak. Eta orduan, horietara bideratu genuen deialdia eta deialdi horrekin, jaso genituen 119 proiektu. 119 proiektuetatik 21 izan dira aukeratuak eta 21 proiektuak denak hemen zaudete. Orduan, hori izan pixka rekorridua. Oso anitza dira, enpresa, elkarte, ikuste duzuen bezala, udalak, eragile oso diferenteak zaudete hemen, eta reflejatzen duzu pixkat Gipuzkoa osoa, enfoke diferenteetan. Orduan, gaurko eguna dala lanerako, baina lanerako justu eskuartean proiektu zehatza dauzkagulako. Arlo ekonomikoan, lehiakortasunean, ikuspegi sozialetik, gizarte politiken arloan, oso perspektiba anitzekin. Eta orduan, gure partetik behintzat, gaur geneukan helburua zen, zuek elkar ezagutzea eta elkarrekin lana egitea, ikusten dugulako enfoke diferenteek osotasuna aberastu egiten dutela. Vamos a mirar al futuro, pero desde una perspectiva de acción, no desde una perspectiva exclusiva de reflexión. Y la acción nos tiene que llevar a experiencias piloto, que tengan que ser transformadoras. En la medida en que consigamos experiencias de éxito, queremos extenderlas al conjunto del territorio. Una perspectiva desde el punto de vista institucional y desde los responsables políticos que estamos en la Diputación muy novedosa. Y ya veremos el recorrido que tiene.